finean da, Estatu Batuetan dagoen gatazka bat kontatzea. Eta gatazka horrek nola eragiten dion gaur egun munduari. Nola ere, gidaliburu bezala planteatutako liburu bat da, jatorritik, Estatu Batuetan, nola supremazia zuriaren botereak definitzen duen estatu edo gobernu edo herrialde hori bera, independentziatik hasita, esklabotzaren nolabaiteko bekatu originaletik datorren estruktura bat mantendu izan delako Estatu Batuetan gaur arte, eta nolabait ere, Amerikaren arrakalak kontatzen duena hori da. Ezta? Nola, historia horretan zehar, arrazakeria sistemiko bat, egiturazko arrazakeria batek iraunduen, bizi iraunduen, hor liburuan erabiltzen den metafora da araknido handiarena, ez nolabait ere Estatu Batuetako munduko, esan ezagun lehen demokrazia modernoaren ABN eta zutabeen artean nola bere armiarma sare handi hori egin duen supremazia zuriak, eta nola erresistentziak armiarma sare handi hori deuseztu duenero berriz ere eraiki duen araknido handi horrek, hau da supremazia zuriaren botereak. Eta hori da gaur egun Trumpen Estatu Batuetan ikusten ari garena.